Joko berri batean parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Zenbait pieza erabiliz oso gauza garrantzitsua diseinatzeko, gure hiriaren etorkizuna hain zuzen ere. Gasteiz berrasmatzen lagunduko diguzu? Gasteizko udalak hiriaren eta nekazaritza eremuaren etorkizuna diseinatzeari ekin dio. Hiri antolakuntzarako plangintza orokor berria landuz eta zure partaidetza behar du. Nola bizi duzu gaurko Gasteiz? Zer deritzezu hiriaren eta zure auzoaren garapen urbanoari, ekipamendu eta zerbitzuei, espazio publiko eta berdeguneei? Nola bizi eta ikusten dituzu Gasteizko nekazaritza eremuaren garapena eta natura ingurunearen egoera? Nola bizi eta babesten duzu gure kultura eta natura ondarea? Zer deritzezu Gasteizko mugikortasunari, baliabideei, airearen kalitateari, hondakinen kudeaketari, hau da, iraunkortasunari oroak? Zure ustez, nola eragiten dio hirigintzak hiriaren ekonomia jarduerari? Mugi ezazu fitxa eta har ezazu parte Gasteizko etorkizuna diseinatzen. Hiriak eta lurraldeak bertako biztanleen beharrizanei erantzun behar die. Eta nor, zu baino gokiagoa zeure beharrizanez hitz egiteko? Erraz har dezakezu parte, oso pertsona ezberdinei egokitutako jarduera eta kanalen bitartez. Gustu ororentzako formulak daude. Informazio gehiago irubebikoitz.vitoriagidoigasteiz.org/berrasmatu web orrian. Guztiok elkarrekin Gasteiz berrasmatu dezakegu.